jarduetara. Baina egia da kostatzen dela. Kostatzen dela eta hori da oztopo nagusia. Oztopo nagusia, aldekoak. Irakasleak, zer baloratzen dute? Hemen barruan godenok, balorazioak edo egiteko orduan, ikaslekiko hurbilago, konprometituago, sentitzen dela irakaslea bera. Ikaslea gustorago, olako egiturak egiten, hori egia da, ez bakarrik kohesio dinamikekin, besteekin bebai. Parte hartzaileago sentitzen dira, hori da bultzatzen dana, proiektu horrekin, azken batean, haiek ikasten dute, gehien kostatzen dan, eta hori lehen ez dakitu esan dudan, baina hori kooperatze hori, zentzu hori, oraindik ez daude adibidez fase horretan, kostatzen zain, baina lan bat da. Baina jazten dira, autoebaluatzen, ikusi dituzue, hauek ere autoebaluatzen hasi dira, hori da, ez da ja bakarrik, gainera taldearen aurrean, ez da bakarrik irakaslearen aurrean. Ezkenik, baloratu behar dut nire jarduna, baina, hau da, besteen aurrean ez irakaslearen aurrean. Eta hori da, beste ja zera, hori da, ebaluatzen eta autoebaluatzen kompetente hau. Gero, ikasketa kooperatiboko irakaslea, harreman eta parte hartzen behagoa, helburuaren inguruan. Sortzen da eta hori egia da, hasi gineoko horiekin, batzutan hemen ja urteak daramatzagunean ez da lanbide honetan, sortzen dira lakoak ez da nikeak eta zerak ez da. Helburu honen inguruan sortzen da gero polituan. Ez da bakarri lana, konpartitzen da, badago helburu bat, komentatzen duzu, niri hau horrela jantza eta nik ere hau egin dut, eta orduan hor giro polit bat sortzen da talde horretan. Eta, parte hartzen dutenen artean. Eta hori, komeni da, ilusio hori ere ez gartzea eta berreskuratzea, eta, helburu bat hauenean horren hezkuntza helburu bat, baina zailtasunak ere badauten ipatu ditugun batzuk, eta denbora eskolak prestatzeko, azken batean da eta hori da. Gero esaten da eta ikusiko da, baina denbora luze, hori sartutako denbora hori balegoare izango dela, gero hainbeste lan ez egiteko, baina hasiera batean denbora horregatik voluntario esatearena. Gure eskualdean sartu dira ikastetxe batzuk, ez da? Batzutan ez dakizu, ez da? Baina hor tarte bat bilatu da, eta gure publikoa gara, edo hemen ez dakit denon publiko ikastetxe. Baina, esentzu horretan, itunpekoak adibidez, edo pribatuek edo abantaila bat daukate, eta horlako proiektu batean sartzen direnean, dana batera sartzen dira. Gu publikoko pasibidea gara, baina, denbora eskola prestatzeko eta gero horrela dramateko, hemen behin eta berriz esan. Hasiera batean, baina egia da, lagok ere esaten du, orduan ez da berria, honekin ere lantzen dira, batzutan pentsatzen dugunean denbora galtzen dela, hainbat denbora, hau egiten badut era tradizionalean, izplas batean egiten dut azkarrago, baina zer gertatzen da hemen. Hemen ari zara lantzen, hemen eskatzen digutena lantzeko. Hainbat kompetentzia ere, paperean agertzen ez direnak, kooperazioa, bizikidetza, kompetentzia berri guztiak ere lantzen ari zara. Hauek garatzean, ez da, eta hori ere landu behar da. Ikasleen ikuspuntutik, zailtasunak ere badaude, lehen esan dugu. Operatzeko, zailtasuna daude, ez daude dututa eta gero ez dira oso ondo, edo ez zaie oso ondo iruditzen esaten dutenean, ni oso ona naiz, eta klaro, orain taldeko nota denez, edo taldeko lana da ebaluatzen dena, eta gero horren garapena ere, kostatzen zaie. Baina, hori da, denbora da, denbora praktika. Pasatzen da dira, hori da. Bigarren eskuntxera, alako horretan, 180 espakatu.
hori da, claro, egoera egokiena. Horretara jo behar dugu. Hombre, guk ere, bilbideko ikastetxe bat ere ari da. Horretan, abantaila da. Baina, karo, 4 ikastetxe ditugu, eta batean baina ez da egiten. Baina, bueno, eta gurean ere, bigarren hezkuntzan, zuen bezala. Ez doa zikloka, orduan baditugu, lehen ikusi zuen bezala. Anaberen dago, baina 3. mailan, tutore moduan, naturtzientzietan, gero baditugu teknologian, bueno, bai, egia da, suertea dugula, baina talde batean da. Talde batean parte hartzen duten 3 sartzen dira. Hor, talde horretan, lortuko da, oso abiadura handia eta prestakuntza handia ikasle horiekin. Osea, baina, bueno, galdera. Zalantzak edo... A ber, gauza guztia bezala. Hau badoa ikusten da apur bat irakaslearen papera berria edo omen izan behar dana, eta da hain protagonistas izatearena eta pasatzea gehiago orientatzailea, gidari, kolaboratzailea, hori pausoak dira eta pausoak. Ez gara gubiatu behar, pauso eta egite behar, baina, bueno, prozesu bat da. Ikusten da, honetan, posibilitateak eta gauza positiboak ikusi dituguna. Nahiko dituratua dagoela, hor dituzula, kohesio dinamika zelan eraman, taldeak egiteko zelan egin, eta gero horrekin batera malgutasuna. Malgutasuna, ezin duzula egin, behitu egin bestera batera, moldatu, ez da nizar. Eta horrek animatu gintuen asko parte hartzen. Eta, bueno, ebilbide batera. Baina... Importantea da, jendia zagoiatzen. Oso importante. Bakoitza bere ritmoarekin gako da, eta lista. Ez dago inolako arazorik. Baina galdetuta denok edo gehienek ikusten dituzte potentzialidadea. Badaude hor. Hor potentzialidadea badaude. Ez da moda bat, ez da betikoa, ez da, bueno, zer datoz orain beste proiektu batekin, en fin. Hombre, mesfidentzako badaude, autortatik ere. Baina, bueno, baina egia da, zaintasunak ere badituzte, dena zinko dugu. Gero, malgutasunaren barruan zer da, denbora guztian ez duzula, hau da, honela lan egiteak ez duela kentzen betiko moduak ez lan egitea, eta gainera, hasiera batean, gero zuk zeok ikusiko duzu, gero eta trebeago duzunean zeure burua, eta gero ikasleak ere, gero eta trebeagoak direnean, berez, gehiago egingo dituzula, hori seguru. Baina, bueno, aztapenak, gazo bestetan bezala, hobe gehiagi aurreratu gabe eta apuka-apuka. Ikasleak askotan, zuzere dinean, karren operatibo edo kultura ikasleei, galdetzen diraten. Nire baina hau nola, ja, talotan daudela. Eta haien, gehiak. Bai, hori gira da. Bai, ez que konpartitzen dugu, ez da, guke mintegian ere, bai, egiten dira, lehen urtekoak izan da ere, bueno, hasi direla eskatzen, gustatzen jakela. Bai, nire izan hasi dituzten. Eskatzen dira, papila.